Bueno, bideo honen bidez esplikatuko dizuet ikusten duzuten bezala paperean 24 eta 30 zenbakien arteko multiplo komunetako txikiena nola kalkulatzen den lehenbizi eta gero 24 eta 30 zenbaki berdinen arteko zatitzaile komunetako handiena. Hortarako, bueno, hasiko gea lehenbizi multiploak eta zatitzaileak bilatzen hasteko egin behar duguna da deskonposaketa. 24 zenbakiaren eta 30 zenbakiaren arteko deskonposaketa. Beti bezala, 24 idatziko dugu, marra egingo dugu. Bikoitza denez, ba, zati bi egingo dugu, 12 ere bai zati bi, 6 berriro zati bi, 3 eta orain ja 3kin eta batekin. Eta hola badakigu, 24 dela, 2 bat bi iru aldiz, bi berriru, bi der, iru berbat, iru bakarri jarriko dut. Gauza bere egingo dut, 30-ekin. 30, deskonposatzen hasiko gea. Bikoitia denez, bikin. 30 zati bi 15. Baina ja 15 ez da bikoitia, baina batzen baditugu zenbakiak, 5 eta bat ateratzen da 6. Eta 6 da 3ren multiploa. Orduan 3kin seguru zatitu daitekeela. Jarriko dugu 3, 15 zati 3 5, 5 ja zati 5 eta bat. Ta idatziko dugu onduan 30 dela 2, 3 eta 5. 2, 3, 5. Bueno, baditugu hain deskonposaketak, idatziko ditugu hobeto. 24 da bi berriru, bideriru. Eta 30 da bi bideriru, biderbost. Multiploa bilatzeko, izan behar du handiagoa. Gure zenbakiak baino handiagoa. Orduan gutxienez izan behar ditu hemen dauden multiploak, hemen dauden zenbakiak. Orduan, zein hartuko dugu? Bueno, idatziko dut, multiplo komunetako txikiena, 24 eta 30. Berdin, zer izango da? Ba, bi zenbakia dago, hemen behin eta hemen hiru aldiz. Nola, guztietan egon behar duen, hartuko dugu hiru aldizekoa. Gero, 3 dago biletan behin, pues nahikoa da behin hartzen badugu. Eta 5 bakarrik hemen dago, baino ere bai hartu behar dugu. Orduan, hau da, 8, bider 3 eta bider 5. 24, bider 5. 24, bider 5. 5 bider 4, 20. 5 bider 2, 10, 12. 120 da multiplo komunetako txikiena. Bueno, orain hasiko gea zatitzaile komunetako handien esplikatzen. Baina ez dugu berriro deskonposaketa egingo, 24 eta 30 jago jen deskonposatuta ditugu. Hemen daukagu, orduan egingo dugu, apuntatu egingo dugu bakarrik. 24 dela bi berriru, bider iru. Eta 30 dela bi bider iru, bider 5. Orain, zatitzaileak bilatu behar ditugu. Zatitzaile komunetako handiena. Zatitzaileak beti dira txikiagoak. Eta gaine izan behar dute komunak, biletan balio dutenak. Orduan, zein dira, zein balio dute? Bi bai. Baino zenbat aldiz, bakarrik behin, hemen dagoelako bakarrik behin. Zein gehiago, 3 zenbakia. Zenbat aldiz, behin. 5 zenbakia, ez, 5 zenbakia bat, bakarrik baten zatitzailea da, orduan ezin du izan komuna bilena.
Zein da zati itzaile komunetako handiena? Dibideriru zei. Gauza bat da multiplo komunetako txikiena eta beste bat da zati itzaile komunetako handiena. Errepasotxo bat ikusteko. Eta orain, zuen lana da jarraitze ariketak egiten.